Kaixo, dagoaz pizkanaka ariketa gehiago egiten. Bideo hau eta gero 50 piku ariketa eginda izango ditugu. Vale, ariketa honetan gako bada erreginak 5. hilara dominatzen duela eta alfilek ere zenbait diagonal kontrolatzen dituztela. Orduan izait oso horreza iruditzen, baina kapaza zareten aurkitzeko xak ematea edo erantzuna zein den. Behar baduzu gogoratu bideoa pausatu dezakezuela denbora gehiago izateko. Vale, zein da jokaldia? Dama C5 jak ematen dugu, eta horrekin aukera bi bakarri ditu erregeak mugitzeko. Alfila mehatxatzen badu, nun izango da sak ematea. Ba F5-ean. Diagonal guzti hauek kontrolatzen ditugu gure piezekin eta erregeak ez du nora joan, sak ematen dugu. Eta bestalde E4 badoa, badelaban izango da sake, ezin da F5-etik joan, F3-tik ez da ere, alfilak dominatzen dituelako lauki horiek, eta beste laukiak erreginak kontrolatzen ditu, eta erregina aldi berean bere alfilak defendatzen du. Vale. Honako antzerako ariketak egin genituen, nun erreginaren sake bat eta gero erregea lehenengo hilaran jarraitu behar zuen, orduan. Lehenengo jokaldia, dama F4 da, ze aukera ditu beltzak, ba E1 eta G1 laukiak ez ba. Kalkula dezagun zer gertatzen den, leku bakoitzean, E1-era badoa, beko hilaran ematen du sake, zaldiak ez duelako hilten errege baltzari, lauki horretatik eskapatzen eta errege zuriak ez dio hilten E2 laukitik eskapatzen. Eta zer gertatzen da G1-era badoa, gauza berdina. Zaldiak ez dio 2. hilararantza igoten ulten eta beraz, sak ematea ematen dugu. Dorreak G zutabea kontrolatzen dute, nahiko duguna da, torre bat zutabe horretan mantendu eta bestearekin H zutabean sak ematea ez ba. Eta zein da horretarako bidea, dorra mugitu beharko dugu ez ba. Ze dorra mugitzen badugu, eskapatu ginen da. Alfila janda edo G2 laukira joan da. Beraz, gainera garrantzitua da baita ere, alfil honek H2 laukia kontrolatzen duela. Orduan, H8-an eman da. Ze posibilitate du baltzak, zaldiarekin estaltzea. Zaldiarekin estaldiarren, horrengo jokaldian zaldia janda, sak ematen dugu. Vale. Bi peoiak hor daude, zenbat lauki
erregari kenduz. Bestalde ere lauki hauek erregea kontrolatzen ditu. Eta peoi hau defendatua dagoenez, zein da ideia? Ideia da, diagonal honetan, xake matematea. Vale, zer gertatzen da G2 mugitzen badut G8 eramateko erregea? Hemendik eskapatuko dala, ez ba? Beraz zer egiten dut? Zutabe honetan mantendu erregina, erregeak ezin du mugitu lauki hauetara, lehenengo biak peoiagatik, besteak erregarengatik, ezin da honantza etorri ere, eta F zutabea ere dominatua dago erreginarengatik parkatu. Beraz, duten jokaldi bakarra da peoia mugitzea, eta orduan, lehen esan dugun diagonal hau aurkituta, xake ematen diogu, ezin da atzerantza joan, ezin du erregina jan, defendatua dagoelako, F zutabea ere dominatzen dugu, eta lauki hau peoiak. Xake ematen dugu. Vale. Bi peoi ditugu koronatzeko. Garrantzitsua da dorre hau erregak defendatzen duela. Orduan, erregina bat beharko genduke hor xake ematen diona erreginari, eta xake hori xake ematea da. Bueno, bi peoi ditugunez, hori da. Lehenengo peoia sakrifikatzen dugu, erregina bihurtzen da. Aukera bakarra zaldiarekin peoia jatea da, eta orain beste peoiarekin zaldia janda, erregina bihurtzen dugu, eta xake ematen dugu. Bideo hau hemen utziko dugu, bale? Aio.